Bertsolari gustokoena Amaia. Eta talderi gustokoena Giz eta Konpainia. 123,21 punturekin Lasatarrak. Bigarren postuan, 125,25 punturekin, Ginz eta Konpainia. Aurten txapeldunak, 126,1 punturekin, Ameslariak. Iskaberotu da honezkero, hemengo giro epela, eta burura muruak taka, hortxe jarri dit txapela. Gabiriarra hemen alboan, tanikantun nagoela, iruditzen zait gaztetxen partez Barakaldo nagoela. Matxoan bertxo gure herrian, bilakatu da ohitura, ta txapel hause burun ikustek, sorrara zidiliura, orbetikan nik ez dakit ba, nolakoa dan itxura, baina orain txe nik ez dudana, Orain niño ongoa du. Zuk hartu dezu agurrerako, musika lortzeko zama, eskerrik asko zuri aitatxo, erruz egin dezulana, baina badago norbait askotan aipatu oiez dudana, aurpegiratzen dizut bertsoak guztiz lotu ez izana, baina hau inork merezi badu, hori zeu zera ama.